Garzo Jauregin, lehenengo edizio izan da gure eskupi bideo lehiaketa honen sari banaketa egiteko. Eta denetara, esan behar da aurtengo lehenengo edizio honetan 20 lan jaso direla. Eta lan oso anitzak izan die, batzuk serio xamarrak, beste batzuk alaitasunez beteak, eta esan behar da denak izan dutela bere imaginazio puntu hori. Aipatu baita, Euskal Herriko txoko ezberdinetatik jaso ditugula, bai ekimena hemen Goierri mailan abiatu zen, Goierriki lan ugari jaso die, Gipuzkoa mailatik ere bai beste horren beste, eta baita Euskal Herriko beste puntu ezberdinetatik. Garen hemen puntuazio altuna lortu duna, Lazkoko Oñarin taldea izan da. Hormak eta resiak ez ditu maite, elkarrekin bizi nahi dugu solik. Ez dugu beste inor mendean hartu nahi, etorkizuna hautatu ez beste. Aldezagun bidea gure esku dagota, milaka lagun ez eskubiko datuta. Bigarren bozka gehiena jaso dituna, behasen dugu Ane Garmendiak entregatu zona. Gure esku dago autodeterminazioa. Indautxuko bideo izan da, hemen bigarren ikusi egun bideoa, 153 punturekin. Herri bat gara. Erabakitzeko eskubidea daukagu. Txalo berat emango dugu hau. txikitatik hasten gera, gauzak aukeratzen, gure lagun artea, bihotzeko koloreak, erantzukizun handiko erabakiak. Bigarren postuan geratu dena Martina Semengo bideoa. Eta sari honetan garaipena lortu dena Indautxuko taldearen izan da. Egunon guzti, lehenik eta behin, egin dugu ez horren bestez, saria ere hor zegoen, baina izan da talde lan bat, guztion artean egin dugu ilusio handiarekin, pentsatuz, helburua parte hartu dugun guztion helburua berdina zela, eta saiatu gara gure inguruko irudi batzuk eta agertzen bideo honetan, baina baita ere helburu berdinarekin, eta ilusio handiz eta ez genuen pentsatzen hau izango zela emaitza, baina, edozein kasutan eskertzen dizugu pila bat eta plazer bat izan da. Herritarrok betetzen dugu mundua. Gu barik mundua hutsik legoke. Gure presentziak bizileku bilakatzen du lurra. Elkar bizitza errazten duen tokia bilakatuz. Erabakiak hartzen ditugu. Gureak dira zirrarak, gureak ere sentimenduak. Gurea da zaletasunak aukeratzeko askatasuna. Guk daukagu zer nolako bizimodua izango dugun erabakitzeko aukera. Bizitza norekin partekatu erabakitzen dugu. Baita zein lagunekin elkartu ere.
Gai baldin bagara, erabaki guzti hauek hartzeko, zergatik ezin dugu gure herriaren etorkizuna erabaki? Herri bat gara. Erabakitzeko eskubidea daukagu. Herritarron garaia da. Gure esku dago.